Betankur edo Caruso etapa Horrendik konpondu daiteke, baina ataka estua jarri dituzte liderrak. Horrentxe azken kilometroan. Eskubira. Eta laster dira etxeartean berriz ere eskubira hartuko dute eta hor gogortuko zailera bat errepidea. Azken 1000 metroak hirugarren etapa bukatzeko. Caruso Betankur eta Jan Paulo Caruso buruan. Lanprek erantzukizun atzean. Hortxe azten aldapa. Orantxe dira etxeartean, hemendik aurrera. Aldapa ondia izango dute. Caruso eta Betankur. Biak ere, igotzaileak. Hortxe 5 metro. Sartu dira aldapan. Azken aldapan. Caruso Betankur. Betankur etorkitzen konturrean emaitza latza. Lortzako da. Aler itzule handietan utxe egin du. Itzule asko egin, giroa egin izan du, baina ez, beraren gandik jendeak espero zuen mailan. Caruso eta Betankur, eta hemen taldean mugimenduak, taldean hor mugitzen duen. Movistarko, eskaikoa da hor. Enao uste dut, Porte atzetik, Alberto Contador bere gurpilian. Eskaiko biak, Enao eta Porte eta Contador. Eta Contador gurpilian. Hendetza, txerrendularia pasa ezinik. Hau, zalegoa. Dendan hemen atzean geratzen hau Sarmiento da, kanondeleko bere Kolombiarra. Etorkizun eventurren amaitzan lortutako bere. Alberto Contador. Buruan gogoratu. Nairo Quintana. Caruso eta Betankur, hau da lasterketa ura Orantxe. Orantxe Henao. dira burura. Sergio Luis Henao Kolombiarra. Betankurrekin eta Carusorekin bat egin da, aurrean jarri da, eskubira hartu behar du. Eskubira bihurgunea eta hemen helmuga pankarta aurrez aurre izango dute. Sergio Luis Henao Iaz Ibardinen mugitu zen gaur lejanan, etapa irabaztear, eskaiko gizona, etapa eta maiot horia ditu sari, Betankur parean jartzen ari zaio. Betankur parean, bi Kolombiara aurrez aurre, ikus dezagun, Henao eta Betankur, hau da erioa. Henao Betankur. Hau da maiera Juan Andreo, Caruso irugarren. Nairo Quintana. Ulisi, Porte, Alberto Contador, Espilak. Eta hemen Euskaltelgo Igor Anton. Samuel Sánchez. Samuel orain. Beñat Intxausti. Beñat eta Talanski. Enaoren txat garaipena lejana. Sergio Henao, cantábamos ahí Carlos Betankur, pero la foto finish nos señalan que es Sergio Henao el que se ha anotado de esta tercera etapa de la vuelta al País Vasco. Aquí en la lejana y esperando, por supuesto, que dentro de un minuto procederemos a la ceremonia protocolaria. Ahí, ¿verdad? Ahí. ¿Vais a estar ahí? Sí. Procederemos, ¿no? A la ceremonia protocolaria. Es así, ¿no? Es así. Casi. Ahí nos marcaban, sí que Sergio Henao, Carlos Betankur. Segunda victoria de la temporada, promovemos con el señor alcalde, amigo Xavier Puyol y también con la concejala Ainhoa Santisteban, la chapela y por supuesto también preparado el trofeo para nuestro ganador del día de hoy, el ciclista colombiano del equipo Sky, sensacional noveno clasificado del Giro Italia. También destacando el pasado mundial, el aplauso para el Sergio Henao, ganador de la etapa, y está el aplauso. Jaun Andreok, Xavier Puyol, Kapellana eta Ainhoa Santisteban. Kirole, zinegotziaren laguntzarekin, Sergio Henao irripartxo, garaipen ondi.